Ei, badakizu 2008-2009 ikasturterako Galtzagorri elkarteak booktrailerraren 7. edizioa antolatu duela? Parte hartu nahi duzu? Eta zer izan zaude, 12-16 urte bitarteko gaztea bazara animatu eta parte hartu liburu gaztea lehiaketan. Nola? 2018-19 ikasturtean lehiaketarako proposatutako liburu bat irakurri, taldean bildu, gidoion bat sortu eta montatu zure trailerra. Eta zalantzaren bat baduzu ikusi eta ikasi gure webguneko bideo tutorialarekin. 2 kategoria daude, norbanakoka eta ikastetxeka. Zure ikastetxeak lehiaketan izan eman badu osatu lanokako taldeak gelan eta hasi lanean. Zure kontura ere parte har dezakezu. Bideoa norbanakoen kategoriara bidaliz. 2009ko martxoaren 8 da booktrailerrak gidatzeko azken eguna. Ikusi, hauek dira aurtengo proposamenak. Bestela, ezinbestekoak zerrendan aukeratu zure adinari dagokion liburua. Liburu bat irakurri, gidoion bat prestatu, sakaturrek eta parte hartu.